Lauan nahiak aitarekin bizi ziren, oso behartuak ziren. Baina eta hiltzenean, bakoitzan lanbide bat ikastera joan zi. Te bat, pasa eta gero, elkartu ziren berriro. Eta lehena esan zuen. Nik astronoma ikasit dut. Eta nire jabea kopio bat eman dit. Nik hostel ikasit dut. Esan zuen bigarrenak. Eta horratxa oparitu dit nire nagusia. Nik eixan ikasi dut, esan zuen hirugarrenak. Eta eskopeta berezi bat eman dit nire nagusia. Eta zuk, zer ikasi duzu? Galdetu zioten, laugarrenari. Nik ez dut esango. Esan, nik apuretan ikasi dut. Eren zugea herrira etorri zen, eta erregaren alaba lapurtu zuen. Nik teleskopio ikusteko, zer zuen astronomoa. Erragea, eman ziren izasontzi bat joateko alabaren bila. Iritsi zirenean ere horren zuea lotan zegoen. Lapura, iban irene hartzera. Zan zuen astronomoa. Bai, joango naiz. Laporrak irene hartu zuen, baina ere zugea esnatu zen. Orduan, zaila irene zugea. Esan zuen astronomoa. Bai, eskopetaterako dut. Pum! Eta ere zugea hilda galditu zen. Baina itxasontzia apurtu zuen. Jortuna lagundu. Esan zuen astronomoa. Ez kezkatu, konponduko dut nire horratz magikoarekin. Esan zuen jostuna. Erregea oso pozigarri zen. Alabari osoak eman zizkio. Eta diruz betetako holtzabana eman ziren labonaiai. Eskerrik asko erregea! Labonaiak oso pozik etxera bultatu ziren.